Bueno, Julian Jantzi presga sukaldien aditziko pixka bat. Osagaiak hortzen ditut, txampiñoiak, tomate pare bat, tipula, azenarioak, kalauza, manjala jarri, ze badakizue antes muerto que sencillo, eta harira! Bera, ez dakit ondo moldatuko nahizen ala ez sukaldian, baina nire semek esaten duten nire barazki purea mundun dagoen horrena dela. Ez amoinak, ez amatxik, ez, akiatuaren purea ikaragarri ona. Beraz, zerbait badakit. Eta, por cierto, nik ere sukaldatzen dut San Feliperekin. Eta gainaren 6an dakago hitzordu bat Bilbon. Ni libre baldin naiz, joango naiz, bai ala bai. Eta zuek, posible izan ezkero ere, joan, mesedez, laguntzia oso ondo dago. Eta ez pauzute posible, laguntzeko bestaukera bat. Eta da, sare sozialetan, pixkat salseatzia. Hortzen ikusten zuenez, Almohadilla, Saborea Ilusiones. Hashtag horrekin, sartu, esan, eta garrantzitsuena, lagundu. Eta orain, harira zer bestela, egingo zait, berandu. Bega, agur, aio!